Tartea egin behar dugu gaur, modu berezian aurten 100 urte betetzen ari den Eusko Ikaskuntzari. Urte hurrena dela eta geroa elkar ekin leloa duen kongresua egiten ari da Eusko Ikaskuntza, jada Baionan eta Gasteizen jardunaldi batzuk egin dituzte. Orain azaroaren 9an Bilbon garapen sozioekonomikoa zarituko dira, hilaren 16an Donostian gobernantza demokratikoa izango dute gai, eta kongresua amaitu duela 100 urte sortu zen leku berean amaituko dute, Oñatin. Kongresuaren ondorioak bertan erabakiko dituzte. 100 urteotako Eusko Ikaskuntzari eta bere historiari buruz erreportajea egin digu Arkaitz Almortzak. Eusko Ikaskuntza, geroa elkar ekin. Obra baten, ikusten duzu, da sarritan handa materialak baina zementua da azken batean, zementua eta horko gero osartzen den burdina da, lotzen da bena, da obra zen indartzen da bena. Ez da ikusten gero. Ikusten zema zementu dukan, ze burdina zarutekan barruan. Baina gizartea formatzen da, sare batzuk formatuz, jendearen artean sare batzuk eta indartzen. Eusko ikatzen hori da. Zala ikusten, herrian. Baina azken batean, herria saretu izan da bela, da herria indartu izan da bela, gero beste erakunde batzuk martxan jartzeko. Xabier Arretegiren hitza dira, 2002 eta 2008 urteen artean, Eusko Ikaskuntzako lehendakaria izan zenarenak. Historiekin laburtu du, Eusko Ikaskuntzak bere ibilbidean gizartari egin dion ekarpena. Eusko Ikaskuntza 1918an 4 foru aldundiek Arabako, Gipuzkoako, Bizkaiako eta Nafarroako foru aldundiak sortu zuten. 1978an bersortzearen garaian Eusko Jaurlaritzak baita hartu zuen paper izugarria bere sustapenerako. Eta aurten, mendeurreneko urte honetan, baita iparraldeko elkargoaren ordezkaria Eusko Ikaskuntzako Konseillo Errektorean etorri zaigu. Eusko Ikaskuntzaren bereizgarri den elementu horietako bat azaldu du Iñaki Torronsorok, Eusko Ikaskuntzako gaurko lehendakariak, lurraldetasuna eta herriarekiko begirada. Erakunde bakarra egiten duen beste adierazle asko egon arren, nabarmentzekoa da gizartearekin egiten ari den lana, garai bakoitzetako erronkei egokitua eta jendearekin batera eraikitzen ari dena. Gizartetik eta gizartera doan erakundea da, kideek azpimarratzen duten bezala. Almena, gauzak esateko, askatasun osoarekin. Gizartetik sortutako gaiak lantzeko eta gero azaltzeko gizarte guztiari, inonen menpetasunik gabe. Kunde bat, Euskal Herri guztia biltzen duena, politiko alderdietatik aparte bizi dena, herriarekin da gizartearekin lanien ari dela. Ehun urte igaro dira 1918an Oñatin sortu zenetik. Hori dela eta ospakizunez beterik dago Eusko Ikaskuntzaren agenda 2018an. Horien artean, bada beste urte horren bat aurten ere betetzen duena. Birsortzearen 40. urte horrena. Izan ere, 1936ko gerraren eta ondorengo diktaduraren eraginez, erakundeak erbestera jo behar izan zuen. Eta 1978 arte, etzen berriro lanean hasi Hego Euskal Herrian. Eusko Ikaskuntzako kide Arantza Artzamendi izan zen garai hartan burubelarri lanean ibilizen gazteetako bat. Eta momentu hortan izan zen lan handi bat eta erronka handi bat eta ilusio handi bat zer euskal gizartean. Erakunde demokratikoen beharra zegon, euskal gizartea ordezkatuko zuena eta hauteskundeak etorriko zian. Urte horietan Euskal Herria eraldatzen ari zen olatuaren erdian birsortu zen Eusko Ikaskuntza. Momentu horretan, klandestinidadean etorri zen jende asko, Eusko Ikaskuntza sortu zutenak, klandestinidadean Eusko Ikaskuntza jarraitu zuen, eta horiek izan ziren bir sortu zutenak. Hau da, gure gurasoen edo gure aitona monen belaunaldia izan zen. Gu oso gaztea ginen eta sartu ginen Eusko Ikaskuntzan, baina ilusioarekin, baina momentu hortan ikustetan dikan ez gendula oso ondo konturatzen Eusko Ikaskuntzaren balioaz. Une honetan, Eusko Ikaskuntza Euskal Herriko gizarteren norabidea finkatuko duen mapa marrazten ari da. Iragan urriaren 5 hasi zen eta 2 hilabetez mendeurreneko kongresua ospatuko du. Euskal Herriko hiriburuetatik ibiltari ibiliko da, eta bere sorrekura, Oñatira, azaroaren 23an eta 24an itzuliko da.
urteko harreman estua duten Gipuzkoako herri honek eta eusko ikaskuntzak, eta hori dela eta Orezko bazkide izendatu dute Oñatiko herria. Mikel Biain da Oñatiko alkatea, eta ondo ezagutzen du zertan ari den gaur egun erakundea, baita bere lanaren balioa ere. 5 lerro estrategiko nagusi lantzen ditu momentu honetan eusko ikaskuntzak, eta horiek pizka bat parte hartze prozesu ezberdinetan lehen ziran helburu estrategiko horiek. Ni batez ere ikusten diodan indargunea eusko ikaskuntzari da, badala olako gune bat, nun sentsibilitate, ideologia, jatorri ezberdinetako eragile, pertsona, orotarikoak bildu aldaitezken, eta ematen du olako elkarlanerako puntu egoki bat, ez? Udazkeneko kongresuak biharko euskal gizartea irudikatuko du. 21. mendeko gizartaren erronka nagusien aurrean, erantzun berritzaile eta ausartak emanez. Herria eraikitzen lagundu duen edonork badu zer esanik eusko ikaskuntzaren baitan. Eusko ikaskuntza, asmoz eta jakitez.